uste diskontan azkenean egiten den ekarpena da pixkat orekaren bidean ere egiten ari garen ekarpen antzekoa, ezta? Alegia, dala batez ere kantu melodiko harmoniko hauetan pixka bat txalaparta terreno horietara eraman, kasu honetan batez ere egurra, ez da kasualidadea hainbeste egur ukitzea hemen atzean, magina bat nota behar izan ditugun, 2 oktabatan mugitzeko, eta melodia guzti horiek txalapartara eramateko. Kasu honetan, bastakit musikak berak eraman gaitu egurra gehiago erabiltzea eta beraz pixkat melodia horiek eta egurrarekin bilatzea eta hor bai izan da guretzat apustu eta erronka polita, baina nik uste egurrak ematen diola kasu honetan beste kolore gehiago.